Gaurkoari musika jarri diogu, orain falta zaigu dantza pixka bat jartzea, eta badakizue gure kasan orain tarteka dantza, ez berriak, baina dantzak guretzako bai, guretzako precisamente berriak direnak deskubritzen aritzen garela, gaur zehazki txontxongilo dantza zer den ikusi eta ikasi behar dugu. Hortxe. Txotxongilo, txakarrankua, txankorrinka, txinkorrika eta txakurrin dantza, 5 izen dantza berbera deskribatzeko. Hau da aberastasuna duguna Euskal Herrian. Bizkaiko dantza bat da, eta ez dakigu oso argi zein den bere jatorria eta esanahia. Batzuek dantzari dantzaren zikloaren barruan sartzen dute, beste batzuek berriz ez. Hala ere, badu berezitasun bat. 8 dantzarik dantzatzen duten dantza honetan, dantzari bat altxe egiten dute. Dantzari altxatzeak esanahi asko ditu. Batzuek diote dantzari txikiena jostailu moduan tratatzearen antzezpena dela. Hortik datorkio txotxongilo izena. Edo, txakarritzak txikia den zerbaiti egiten dionez erreferentzia, dantzari txikiarekin jolasten aritzea. Panpina balitz bezala. Beste batzuek berriz 15. mendera jotzen dute. Berriz eta Iurretaren artean izandako gertaera historikoa irudikatzen duela diote. Azken bat ere bada, txankorrinka hitzak hanka baten gainean esan nahi duenez, eta dantza horrela egiten denez, hortik datorkio izena dantzari. Hala ere, leku gehienetan ezpata luze batekin dantzatzen denez, errementari edo lagizonen inguruarekin lotu izan da dantza hau. Gaur, giro berri bat ezagutuko du, gure kasako platoa. Juanmari, hau ere bada Euskal Herriko historiaren beste osagai txiki bat, ez da? Ba bai, zalantza barik. Gure dantza denez, ez da? Gure kultura mantentzeko aleginean dabiltzanak txaloa benetan merezitabe. Begira, orain denok ere txalo jotzeko eta zuzenean gainera txalo egiteko aukera izango dugu, ze gure dator Galdakaotik Andramari dantza taldea! Andramari Galdakaotik, Jon, Gabon, ongi etorri hau oso kerez balimana izurea da. Dantza hau egia da Euskal Herriko leku askotan egiten dela gaur egun, bere zala ere Bizkaitik dator oso kerez balimana eta gainera bakoitzak, leku bakoitzak egiten du bere bandera propioarekin, ez da? Hori da, dantza honek azkenean Durangaldetik datoz, bai Mañaria, Durango, Iurreta, eta hainbete herritakoak, eta gu gure kasuen berrizeko erara iten dugu, Itxelo Etxebarriak eta Alejandro Aldekoak irakatzite, orduen eureri eskerrak emendik. Aurten gainera, Andramari dantza taldeak zenbat urte, Jon? 75. 75 eta oraindik ere ez daukazue jubilatzeko asmorik. Bapes. Aurten egin beharko dugu zerbait, juntadizoren bat, bazariren bat edo, ez da? Hori da, hainbete egiten dugu zen hainbete ekitaldien artean, aurten Altsasuko inauteriari buruzko errekuperaketa lan horretan dokumental bat egiten gabiz. Gero martxoan erakusketa bat ingo dugu, bai musika, instrumento, arropa eta abarreko kontuekaz. Eta urteari amaiera moteko, atzo gaur eta bierko dantzaldi ingo dugu, non 75 urte hauetan egon direzan dantzari guztiek parte hartuko da. Zer gauza polita. Orain, lehen bideoan ikusi dugun txontxongiloarena egingo diguzu eia zuzenean ikusi hori izateko, bai? Galdakaotik, Andramari dantza taldea!
asko, mutilak, gabon pasa.